Apa, kaixo? Kaixo! Ondo? Bai! Zertan zabiltza? Ba, behorrei jana maten. Torri? Bale. Banua. Kaixo! Ametxo, recibimentua, kakaiten. Oso ondo. Erra! Bueno, ni miren naiz. Bai, ni Mari Jose. Aupa, Mari Jose, Bai. urte askotako. Bai, eskerrik asko. Eta izenik baldue. Bai, hau da beltxa. Beltxa, bueno, claro, beltxa data. Hau da gau. Gau, Bai. Eta hau da elur. elur. Bai. Zure lagunak aldia. Bai. Bai, Oso laguneri, bai. Askotan etortzezea. Eunero, kasi. Eunero? Jaten ematea eta beakin iotea. Eta zeitezu behaiekin. Ba, trentzak eta iken diet. Nola? Trentzak. Trentzak. Beitu, trentza ingo diot. Trentzai berraldi jozu. Hombre, A ber. hori nahi do. Beitu, ipurdina jarri zu trentza iteko. Agera, orduan pelukeriara ite jozu. Bai, da gustau itentzat. Bai, Okin ebiltzea gustau itentzat. Goma, lasituak indadana daka. Bai. Koket. Beitu, Hoxe. badaki, noiz bukau dezu. Eta honeken nahi do guain. Honi bikoleta ingo izkiot. Peluke jan txanda hartu behar da. Bai. Bai, ba. Ala, guau, beitu ze guapa. Beitu ze guapa da. Beitu ze onda pikoletitaki. Eta ze emate izan horrak? Ba, posa, triste naunen etortzen naiz da eakin kontu gizaten haitzen. Psikologo planak ebai orduan? Psikologo apa izake bai? Ba, paisa baino, be. Vamos a hablar de la iglesia. Ez, Ez altzaizu gozatzen. Batez?